Olerkia izkera dotorez jantzteko, irudiak eta metaforak erabilioi dira. Eginkizun horretan, Lizardi maixu dugu. Xavier Letek onela azaltzen du Lizardiren artea. Lizardik irudiak biribiltzeko metaforak asmatu zituen. Bere barne eta kanpo munduen arteko sintesi nagusia obratu nahirik, metaforazko hizkuntza indartsu oso baten bila abiatu zen. Lizardiren edozein poema irakurtzea aski da ohartzeko neurria zinez zaintzen duela, lerro bakoitza hitz egokiz eta goxoki tasutzen duela eta poemari dagokion erritmoa ezartzen diola. Ondoren entzungo duzuen poema harreta zentzun eta orain arte esandakoa kontuan hartuta egin ezazue haren gaineko azterketa. Ni banua, Aio adiskideak izan ongi. suzko itxaso baitu tibili. Gerizpe atsegin bat nuela untzi. Ondoaz, lehorra jo dit emeki. Ondartza bat du, soil eta gorri. Itxasoak bai baitu, zeru ertzean, urre gorizko bide goienean, lehor bat, odolutz iluna barrean. Eguzki, nondik sarra atxedenean. A bota dut hartxaldean, onia dute zarri udazkenean berriro igo nauzu n hemen dira oroigarri zaharrei maitez begira andre lurrak jaulki ditu igaliak zurbil dauka urpegia itzal begiak gurdibide bakartiaren ertzetan untza dago oraindik nagi loretan horremenka lorezimel gainetan, ingumakari gozo miazkatzen, mitxeleta gorri zarpailegoak maitatzeko atxotu direnetakoak. Kemenak utxetan ekez bainoa, zalantza dut zartu naizelakoa, udazkenak ahultzen ditatxa, orbelak ozenagotzen oinotxa, aldapak larriagotzen bihotza, lehenetan ez bezain hautsian atza. Arro behera nago, Ixurkia, basoz eta garoz jantzia. Noiz baitor gaur nabar basoa, tarteka gorri garoa. Beste gainer erpin bat bazen ageri, lehen eze, gaur burdin iduri. Lurraren azala erdoildua da, aladut odola begietara. Aizea dabil busti setatia, lurrari dario hots negartia. Larreko somorro ozenen zantzurik ez da inon. Aspaldidanik, isiltzen olerkari jaun kilkerra. Arestian, alperre derden txitxarra. Eta zuek nora txoriok saldoka, azte iraduz urrundu beharka, adiskide urretxindor hiltzaituzte eta haren ilkizunetara, egoak ikara, berandu beldurrak altzara matzatea.